Bai. Hau, gazte, oraingo honetan, zuengana gerturatzen gara proposamen berri batekin. Erandioko gazte kuadrilen korto lehiaketa. Hauze deia, lonja edo kuadrilla bakoitzak, gazteen aisialdiari buruzko korto bat egitea. Korto bideo, korto bideo. Baldintzak urrengoak. Gaia, gazteon aisialdia. Gaztetxea, lonjak, diskotekak, kirola, jaia, tabernak, ikastaroak, dirua, kalea, kontsumoa, drogak, jaia, guzti hori artean. Iraupena, 3-7 minutu bitartekoak izan behar dira. Hau da, 3 eta 7 minutuen arteko korto laburra. Ez edo, ez gehiago, ez gutxiago. Kortoa bukatzeko epea, ekainaren 18an korto guztien emanaldia egiteko ideia dago. Hortaz, datorretarako preso egon beharko dira kuadrilla guztien lanak. Egunean bertan, USB batean ekarri. Hau da, en el pintxo, betiko pintxoa hori USB hori. Eta honekin batera, aipatzea, ekainak 25. Ekainak 25. Ekainak 25. Gure eguna izango dela. Gazte kuadrilla eta lonjen eguna. Erandioko lonjero eguna. Urrengo arte!